tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Lasai, lasai! Salimos un día. Txikia! Egun unezka! Tipi tapa, tipi tapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Zelaia hemen! Kaixo! Egunon! Lekuko aldaketa! Aupa zu! Aupa, aupa! Tipi tapa, tipi tapa! Lekuko aurrera! Handago lekuko aurrera, aurrera tu lekuko eta gainontzeko akatzera! Se ha tocado, Sayetales son tu algún pasado maroa. Descurado Irriti nagusi! Hau Belena! Oso ona! Astindu, astindu! Tipi tapa, tipi tapa! Aupa zua! Lekuko gora, egon gora lekuko! Txatu! Lekuko aurrera, baina ez gelditu! Mira, hola! No son dos estilos daukazu! Garzara zu! Joanes! Egunon! Aupa zu! Aupa zu, hola! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Kaixo! Egunon! Lekuko aurrera! Lehenta bizi lekukoa! Entzune? Lekuko aurrera! Torri aurrera, torri, torri! Lasai, lasai! Gora, gora! Aupa zu! Ari, ari, ari! Eman Euskadi, ari, ari! Zentzuten, Gora lekuko! Zer bat dizueta? Arretamos. Lasai, lasai! Nortu zarete zuek! Ez da ikusten inor txaloka, Aritz!
Hemen gaude! Tipi-tapa, tipi-tapa! Zure garaia Aupa zuek! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Maldan bera ere! Hemen gaude! Hori! Venga! Haupa hori astindu bandera eta lekukoa gora! Animo! Euskal Herrian! Euskaraz! Euskal Herrian! Euskaraz! Orain errezagoa da. Suave, furgoneta, suave, suave, suave. Astiro, astiro. Haurtxoaren erritmoan. Venga, bagoaz polika. Jendetza, eguerdi honetan. 687 kilometroan. Que tiende eskualari nago. Edo danok edo inorrez. Ea, gidaria, arreta jarri bidean, eta bidelako pilotoak lagundu erreferentziak ematen. Oso ongi goaz eta haze jendetza daramago. Haze jendetza maldan bera. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Eta pasareko hori da. Kontu zemen furgonetan aurrean. Tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Euskal Herrian. Euskal Herrian. Ea gilariak arreta jartzen duten bidean. Aurrera, aurrera, ondo, ondo, opa. Venga, venga, ondo goazeta. Ea gilari jauna, aurrera. Lasai, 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 lasai korrikalariak. Furgoneta aurrera eta korrikalariak. Lasai, lasai. Eguerdio, ongi korrikara. Hemen da 18. korrika. Pasa ondo, jaso lekuko gora. Berakutsi. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aupa, urte lagunak, aurrera, aurrera. Hauek nora doaz, astiro. Venga, lekukoarekin eskatu alzon. Aupa, hori, doktore goaz, doktore. Umea besoetan eta lekukoa ere bai. Aurrera, aurrera. Bile bai, proba egin beharko genuke. Aurrera, ondo, ondo, ondo. Venga. Ondo, está? Ba. Zema kilometro, egiteko prest. Monton bat? Bi? Gehiago. Aupa, venga. Lekuko aldaketa, aupa, pasa lekuko eta aurrera. Aupa, Jose, ongi etorri. Aurrera. Ondo. Talde derra goaz, Venga, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa.
Lagun hauek hainbeste kilometrotan lagun. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Hori